Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, eterrei buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, molekula hauek izendatu behar ditugu. Orduan, lehenengo eta behin, kate honekin hasiko gara. Lehenengo eta behin ikusi behar dugu zein den gure kate nagusia. Hau, eter bat da, zeren eta bi ordezkatzaile oxigeno molekula batez lotuta daudelako, eta gure kate nagusia izango da karbono kopuru lozuena daukalda. Orduan, kasu honetan zati hau bi karbono ditu, eta zati hau lau karbono. Orduan, gure kate nagusia izango da hemen eskuman dagoela. Orduan, izendatzeko bi modutan izendatuko ditugu. Lehenengo eta behin, jupaka nahiago duena. Orduan, horretarako, gure kate laburrena izendatzen dugu, hau da, etil bat, eta gero, oxi atzizkia ipintzen diogu. Etoxi. Eta gero, gure kate nagusia izendatzen dugu normal. Hau, lau karbono dituenez eta lotura guztiak sinpleak direnez, hau butanoa da. Etoxi, butanoa. Eta nomenklatura erradiko funtzionalean, hau alfabetikoki izendatu behar ditugu bi erdezkatzaileak. Orduan, hau izango zen butil, etil, eterra. Horrengo kasu honetan, halako zerbait daukagu. Kasu honetan, eter bat daukagu bi ordezkatzaile oxigeno atomo batez lotuta daudelako, eta gure kate nagusia, kasu honetan, hau, lau karbono ditu, eta alde honetan, 3. Orduan, gure kate nagusia, hau izango da. Izendatzeko, lehenengo, jupak nahiago duen moduan, kate nagusia oxi atzizkiarekin, kate luzeena barkatu, oxi atzizkiarekin, hori izango da, prop 3 karbono direlako, propanoxi barkatu, eta orain kate nagusia. Lau karbono dituenez eta lotura guztiak sinpleak direnez, butanoa izango da. Eta nomenklatura erradiko funtzionalean, alfabetikoki izendatzen ditugu ordezkatzaileak. Lehenengo eta behin butil, gero propil, eta eter izena ipintzen dugu azkenean. Hurrengo kasu honetan berriro ere eter bat daukagu, baina kasu honetan oso erraza da jakitea zein da kate nagusia, zeren eta kate honetan lotura hirukoitz bat daukagu. Orduan, gure kate nagusia hau izango da. Nola izendatzen ditugu eterrabek? Gure kate nagusia, gure kate nagusiaren lehenengo karbonoa izango da eterra hurbilen daukan muturretik hasiko gara zenbatzen barkatu. Orduan, kasu honetan, jupaken nomenklatura erabiltzen badugu izango da, hau, bi karbono dituenez, izango da etanoxi. Eta gure kate nagusia izango dela prop bat inoa, eta nomenklatura erradiko funtzionalean izendatzen badugu, etil, prop bat inil eterra izango da. Hau, gure lehenengo karbonoa izan da. Eta azkenik molekula hau daukagu. Kasu honetan, bentzeno bat daukagu eta bestaldetik etil bat. Gure eterraren kate nagusia, kasu honetan, bentzena izango da, zeren eta lotura bikoitzak dauzka hemen eta hemen. Orduan, lotura bikoitzak dituenez, etila baina garrantzitsuagoa izango da. Orduan, izendatzerakoan, izendatu behar duguna da etila lehenengo, orduan, etanoxi, eta orain, gure kate nagusia, etanoxi, bentzenoa. Eta, nomenklatura erradiko funtzionala erabiltzen badugu, kontuan hartu behar dugu, bentzenoa erradikal bat denean, fenil erradikala deitzen dela. Orduan, gure kasuan, etila lehenengo joango da. Orduan, geratuko da, etil, fenil,
eterra. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.